Haizea, itsasoa, eguzkia eta lurra. Etorkizun jasangarrirako gure aliatuak dira. Euskadi berea egin du Europako itun berdearen muina eta haren garapenaren oinarriak finkatu ditu. Euskadiren helburua krisitik ateratzea, susperraldi ekonomikoa bizkortzea, enplegua sortzea eta trantsizio digitalean, energetiko klimatikoan eta soziosanitarioan aurrera egitea da. Politika guztietan ingurumen irizpideak integratuz, indartsuagoak izateko aukera dugu, lehiakorragoak izango garelako. Berotegi efektuko gasen emisioa murriztu behar dugu, ekonomia deskarbonizatu eta klima neutraltasuna lortu. Euskadi konpromisoa du ingurumenarekin eta jasangarritasunarekin. 2030erako kontsumitzen dugun energiaren 20% berriztagarria izan beharko du. 2050erako isuri netoak 0. Ez dago aitzakirik. Lehen urratsak eman ditugu, baina gehiago egin behar dugu. Askoz gehiago. Euskadiko itun berdea. Garapen inklusiboaren eta jasangarriaren alde. Eusko Jaurlaritza. Euskadi. Auzolana.